Lehenengo ni sinatzen. Vale, hemen ikusten da. Hemen ikusten da hauetan. Igual. Orduan eman, presentarrez, beran, presentar, eman. Come dispositivos y tendencias. Diapositivas playa. La diapositiva. Tu Tu computadora. Sobrarte. Dormir es muy A ver. Vale, tengo guardion edo gaur Adurako Ibarrean bidea zabaltzeko obra gauzatzea, GI 30 obrari dagokion lizitazioa eskolirikirari ekingo digu. Lehenengo azteko abenduak 10-ean, bai. 10-ean ekin genioen eskolirikirari. Bertan orkestuko enpresa guztiak baliozko oferta aurkeztu zenuten, apto kalifikazioa jaso zenuten, eta horri jarraituta ondoren udal teknikariei pasatzen zaizkien zuen txostenak, zuen aurkezpen txostenak eta hauen kalifikazioari ekin diote. Orduan, bigarren soilik aurretik, lehenengo soilik kalifikazioa azalduko dizuegu. Vale, hemen dituzue, ikusten dezuenez, hemen dago tabla bakoitzaren puntuazioarekin, irizpide ezberdina dituzue hemen goran, plegoetan azaltzen irizpide jarraiki, eta enpresa bakoitzari eta totala lehenengo soilik dagokionez. Hemen beran, berriz, clasificación sobre primero en orden decreciente, bareak ezartzen duen bezala, lehenengo soilik dagokion kalifikazioa modu decreciente hortan zehazten dugu. Lehenengo postuan kalifikazioari, puntuazioari dagokionez, Otegi Gaztañaga 21,7 puntu eta atera ditu, bigarrena Construcciones Berez Kurrena 21,5 puntu, Campezo 20,03 puntu, Construcciones Iturrezek 9,5 puntu, eta Bizitze Otegi Lizaso 5,5 puntu. Lehenengo sobre honen kalifikazioa oinarri hartuta, bigarren sobre irikirari ekingo genioke. Lehenengo sobre honen akta baduzu ja eskuragarri. Bai. Sobreari dagokionez, hau da, formula bitartezko sobrearen irekierari ekingo diogu. Eta, enpresa bakoitzari, 20,000 puntu, Campezo 20,5 puntu, Construcciones Iturrezek 9,5 puntu, eta Bizitze Otegi Lizaso 5,5 puntu. Lehenengo sobre honen akta baduzu ja eskuragarri. Bai. Sobreari dagokionez, hau da, formula bitartezko sobrearen irekierari ekingo diogu.
beraz. Vale. Oan ja identifikatuta. Hemen ditugu, bigarren sobreko proposamen ekonomikoak aurkeztu dituztenak. Urratzen dugula bosten bizarra. Vicente Otegi Lizaso, Construcciones Corrillos, Construcciones Otegi Gaztañaga, Compeso, Obras y Servicios, Construcciones Marezkurrena. Bai, berdinegia. Orduan, bakoitza deskarga egin dugu. Vale. Vicente Otegik, Naka eskaintza, 692.096,55 euro, eta urrengo horaketarekin. 692.000 euro, gehiageza, 121.921,93 euro. Exekuziopean 4 hilabete, eta bermean osatzen da 5 urte. Vale. Construcciones Iturrioz. Construcciones Iturrioz. Bere oferta da 664.489,96 euro, eta horietatik 549.995,17 gehi beza 121, 5.324,79 euro. Plazo de ejecución, ejekuzio epea 14 astekoa izango da, eta arrazoi garantia 6 urte. Vale, ondo sinatuta dago. Vale, eta egiten du desglosea bere presupuestoarena.
Construcciones Otegi Gaztañaga. Construcciones Otegi Gaztañagak. Bere oferta 687.451,72 eta euroko 1,494,74. Guztira 831,816,berrogeita. Ejekuzio epea 3,5 hilabete, reducción de 6 semanas, eta plazoa garantiarena Campezo, Obras y Servicios. Campesok ondorengo oferta egiten du. Guztira, 791,berrogeita 6. Prezioa 643,755,22, ehuneko 21, 137.298,74. Plazo de ejecución. Honek aipatzen duena, la reducción de plazo de 4 semanas. Eta plazo de garantía 6 urteko izango da. Azkenik, Construcciones María Ezkurrena. Eta Construcciones María Ezkurrena, bere oferta guztira 826.149,40. Horietatik, prezioa 692.032.716,45, gehi 21.193.793,05. Plazo de ejecución, 5 hilabete, menos 6 semanas. Eta plazo de garantía 6 urtera. Vale. Honekin, bigarren sobrerikirako informazioa eskuratzen dugu, eta orain kontratazio bila duen kalifikazioari egingo dio, eta segituak gaur bertan kalifikazio orokorra, bai lehenengo sobrearen kalifikazioa eta bai bigarren sobrearen kalifikazioa egituta, kalifikazio totala publikatuko dugu plataforma. Eskerrik asko bertaratu.